beti berdin, Jendea horrelakoetan zentratzen da eta benetako arazoa kasurik ez. Ke asko. Baina, serio hori pentsatzen duzu? Gero han be pentsatu beharko da, ez? Ez dakit danon eskubideak dira errespetatzeko modukoak. Venga, tu, guazen manifara. Brutal. Zerbitza super ona. Nik uste reivindikatu behar dela gehiago. Nik hau Londreseko arte galeri baten ikusi nuen. Performance underground bazan. Buah, itzel. Azkenean hasi gara hiri honetan ere horrelako dazke eskatzen. Zildu zaitez, ke diraz? Hori, truko publizitarizua dara argi eta garbi dau, eta ondino gezurra emoten dau, horretaz eskonturatzea. Buah, tio, buah. Zuk zoz egiten dozu ala? Tia, nik horrelako gauza guztiak konpartitzen ditut Facebooken. Venga, bajarri, ateako izutela argazki bat pal Instagram. Ba, ez dakitxo, hor dauk, sin mas. Esate dutzu ana. Nik ez dut ikutu, Zauze Zubanski? Patatita! Martin, okela ekarri didazu? Aiba, okela.